Maitaldia festivalarekin jarraitzen dugu, ia 100 ikuskizun, 30 bat konpainia, Euskal Herriko Dantza Festival garrantzitsuenak aurrera jarraitzen du eta antzokietako ikuskizunez gain, egunero baratze publikoan entxegu egiten dute artistek. Gaurkoan, Samir Calixto koreografo ezaguna bihar eskainiko du Kasinoan bere obra berria, eta beraz aurretik doan publiko zabalarentzat eskaini du errepika entxegu orokorra. Arratsaldeon ikusentzuleok, dantza izango dugu protagonista gure saioan, izan ere Maritzuli konpainiaren azken erakusketa ere ikusgai dago, azken egunak bisitatzeko, hemen Baionako katedralean, baina aktualitateari begira ere jarriko gara. Hegazti gripea izango dugu izpide, 3 itsas hegaztitan atzeman baitute eta kutsatze masiboak ekiditeko kontrolguneak ezarri dituzte 23 herritan. Azkenik, Kamus kolegioan guraso eta irakasleek mobilizazioak hasi dituzte okupazio batekin, bertan pasatute gaua eta ez dute baztertzen grebara joitea. Asteragoaz! Pirineo Atlantikoen prefeturak hegazti gripearen birusa aurkitu du 3 itsas hegaztietan. Hegazti gripearen edapena saiesteko prefeturak neurri bereziak hartu ditu Lapurdiko 23 herritan. Horien artean Baiona, Biarritze, Angelu eta Uztaritze. Arriskua saiesteko hegaztiak hartatzen dituzten zentroek itsas hegaztirik ez hartzea erabaki dute. Hegalaldia zentroko arduradunek ezin izan dute haien haserrea gorde. Abisatu ditugu, erran diegu arazoa hor zegoela eta ez gaituzte entzun. Zertarako balio du, benetan zertarako balio du, nazkatua nago. Beren ustez, prefeturak agindutako neurriak oso berandu heldu dira. Sobera berandu da, ez baldin bada antolaketa bat martxan jartzen, orain badoa egoitzea dugulako, hegaztilen gorpuak itsas zabalera bidaliak dira. Baina lehen eka izan zer gertatuko da. Hilik dauden hegaztiak edo kutsatuak daudenak haizearekin kostaldera hurbilduko dira. Ez da gauza bera izango, ez ditugu hegazti hil batzuk aurkituko. 10 izango ditu. Kolpatuta edo hilda dauden hegazti basatiekin kontakturik ez edukitzea gomendatu die prefeturak herritarrei. Ez da deus egin behar, animale bat atzematen dugunean herriko etxera behitu behar da. Hauzapezei dei egiten diet estatuko zerbitzuei presioa sartu eta zerbait egin dezaten hilik dauden animalientzat eta baita kolpatuak direnentzat ere. Horrez gainazleek beren hegaztiak barnean itxituran eduki beharko dituzte. Neurri horiek 21 egunez plantan emango dituzte birusa duen azken hegaztia atzeman duten momentutik. Klaseko gehiegizko ikasle kopurua salatzeko mobilizatu dira Baionako Albert Camus kolegioko irakasle eta gurasoak. Jende andana bildu da, astelenean antolatutako elkarretaratzean eta gaua ere bertan pasa dute. 5. mailan klase bakoitzeko 30 ikasle inguru daudela deitoratzeko, asteazkenera arte ikastetxea okupatzea erabaki dute hain zuzen. Beste maila guztiak ere oso kargatuak direla salatu dute eta zailtasunak dituzten ikasleak ez direla kontuan hartzen. Zailtasun berezi dituen ikasle batzuek, beraz klasetan sagarazi behar dira, eta klasetan jadanik 30 edo 28 ikasle banin badira. Gero, sagarazteko zaila da fisikoki lekua behar dugurako, baina gero haien berezitasunak kontuan hartzeko askoz zailagoa da. Mobilizazioan parte hartu dutenek Hezkunde Nazionalari baliabide gehigarriak eskatzen dizkiote. Beren eskaerak errefusatuz gero, irailaren 15 eta 16an irakasleek greba eginen dutela ohartarazi dute. Posibilitate bat da, zenta espero dugu biztan dena hor asteazken bainorean erantzun positibo bat ukaitea, baina ondoko egunetan behar mugimendua gogortzen halko da. 2015an abian jarri zuten bilketa Euskal Dokumentu Funtsen atari numerikoaren bertsio berria estreinatu dute. Euskal Herrian gaindi eta haratago dauden funtsen katalogoa izatea du xede. Bilketa atariak erakusten duen berritasuna da funts numerikoen inguruan egin den lana. Beraz, funts numeriko horiek
ataria ideki zenetik biderkatu dira handizki, beraz pasatu dira 2000-tik 25.000 tara. Liburua, garaiko prentsa, ikonografiak, horien guztien artean bilaketak egiteko modu berriak proposatzen dituzte. Eta badira ere bilaketak egiteko manera berriak. Adibidez, testuan bilatzen alda, orai artean egiten al etzena. Beraz, txekatzen alda hitz bat, izen bat, herri izen bat, eta atariak aterako ditu herri hori edo izen hori beren baitan edo aipatzen duten dokumentu guziak. Bilketaren garrantzia eta duen balioa azpimarratu du Antxon Kujutxarri Euskararen erakunde publikoko lehendakariak eta Euskal Elkargoko hizkuntza politikarako lehendakari ordeak. Erabilgarria den tresna hori izigarri importanta iduritzen zauku. Hor baita ikaragarriko lan bat hasia dena, bilketa lan bat, lan zientifikoa kultur mailan sartzen dena, baita ere Euskal hizkuntzaren zat existitzen etzena eta ez dena. Hor ikusi dugu demonstrazioan web gune hori o atari hori erabiltzen delarik zenbat informazio, zenbat dokumentu bat diren, atxemaiten da ere Etxepareren liburu famatu hori. Tresna honen bidez Euskal Herrian dauden euskarazko ekoizpenen bizitasuna eta aberastasuna erakutsi nahi izan dute. Erakusten ditugu beraz eduki numeriko batzu, beran horrek ez dukentzen, badela literatura bat bizi dena, eskuaraz agertzen dira hainbat eta hainbat liburu, saiakera, film, soinu, musika eta mota guzietako sorkuntzak badira, eta hori ere nahi ginuen erakutsi. Etorkizunari begira bilketa funts berriekin osatzeko xedea dute eta horretarako lankidetzaren bidetik beste erakundeekin lan egiten segitzeko borondatea adierazi dute arduradunek.